Gastronomian garrantzitsuena errezeta da, platera, baino baitare inguratzen duen guztia, elkarrizketa, lekua, jendea. Gorbeia zuzien lasterketan ere, antzeko zerbait gertatzen da. Oso garrantzitsua da lasterketa, baino inguratzen duen guztia ere. Adi, deskuido batean korrikatoriko da gure gonbidatua Einaut. Bueno, lagunak, hementxe gaude, Einaut eta Billo, korrika gaur ezaiz etorri, ez da? Ez, kotxean. Kotxean. Baina gero irrikitan, inberde vuelta bela zeatikan, ja, hasi da, ez da? Gorbeaz, bihar da lasterketa, ua martxan dao. Herrie martxan dao. Ze topatuko dugu bertan, ze hau lasterketa baino gehiago da, ez da? Jente asko. Jende asko. Jente asko topatuko, mundu guztiko jendea, munduko txapelketea da. Munduko txapelketea hori da, gaina hor puntuatzeko balio eta hor jente potentia salduko da, ez da? Ja da, maus garrantxe karrera egiten dana urten eta puntuazioa hor dau. Eta gaur ja martxan jarria, herrian gaur ja ekitaldia daude, gauza daude? Bai, gaur briefine dau, gaur dorsal banaketa dau, parranda apurre gure dauena be bai, badauz gauze. Ondo, bueno, eta zukaldian zemuz moldatzea iz? Ideari pez. Ideaik ez? Ai, ama, ondo pasako de ordu. Da etxeko zukaldarian eunaz. Bai, Ez dugutu ideari pez. Ez dizinisten, ordutxo zeingoek. Bueno, ingo deuna dago piltxo batin, ikusiko pesto, pisto, eta nola ez, mortadelakin eundoko opila prestatuko deu, eta aldi berian, ondo pasa, eta zetopatuko deu zianurin ikasi. Bueno, lagunak eta Einaut, garatuko izuet pausuz, nondik noe biliko gehan, errezeta hoiteko garaian. Ingo deuna da, opila eta guzti. Hemen ingo deu, esnia jarri irinetan, gatza pixka bota, gero, behin autolizi txiki bat ingna geho, gurina botako jau, hartua ere bai, eta geho ja, masatxua ingo deu, bertatikan 6 opilateako ditugu behin reposu eukita geho, eta gaurko opila hauek sartaian bukatuko ditugu. Oliotan prejituta, eta opiltxoiek betein behar ditugu. Eta betetzeko, ze prestatuko deu? Pisto bat ingo deu, pisto iteko garaian ingo deuna da, txoixua jarri sartaian, izerditan astean ian tipula botako deu bertara, goxatzen jarriko deu, eta ondoren botako deu alberdinia, kuiatxua, geoxio, tomatia, eta bukaeran perretxikuak, eta bukatzeko oliba beltzak. Eta hoi, ingo deuna da, opilan azpin jarri. Geo, jarriko jau, mortadela, baitare, burrata, tomatia, sartaieti pasata, eta bukatzeko pesto behar bat ingo deu. Eta pestu egiteko, ingo deuna da, errukula, baitare emendakau ziazerbak, ingo ditugu danak gordinean elkartu, intxaurrakin, piperminakin, hemen gazta, parmesanua eta olioa. Birrindu dena, horrekin alinatu, hogeita azteko etxi, eta trak indarrak hartzea bihar korrika egiteko. Inberra dezu bihar korrika? Enaz kapaz hori egiteko. Ez tezu sekulain? Ez. Badauz karrera bi, bat da luzea, munduko txapelketako dana, eta bestea laburre, apurre popularragoa, eta hori bai notiru lau bider. Zema kilometro azka laburrak? Laburrak 21. Bestiako 22. Bega ja 2000 eta leben desnivel asko duko. Gogorragoa da, ez da? Bueno, lan egiteko, aurrena lana banatuko ditut. Nik ingotena da, txoixua moztu jartzeko zutan, eta ingotena da, bol baten, autolizia egiten jarri, irina eta esnia. Autolizia zer da? Bada, bea bakarrikan hidratatzia. Hidratatu itea irina eta orduan gero amasatu askoz motxago itea. Eta ingo deuna da, bakarrikan, sartu bertara irina, bota esnia, eta hau ez da amasatzia. Inberdeu, nastu, kendu arte, bueno, irina jun arte, nastu, bale? Eta hemen ingo deuna da gatza gota, hola, pixkat bai, sosito ez gaibiliko, eta zure lana izango da guantxe, hau ese laukiti txikitan itia. Laban hacemos moitzet. Txarto, atzamar guzti joan gurotetzera. Bale. Bueno, garrantzitsuena, atzamarrek ez mozteko, izatea normalen. Moztu, urruti, eta adibes nik ingoizuta aurrenengoa. Hola iten dut,
bale? Oso ondo. Eta, gio ja, ondo jarrita da honian, asko saio egatzamarra mostia, bale? Guain junei nebaek horrela egin, eta gero laukitxotan egiten, Oso bale? ondo. Venga, hoi zure kontu, hau botako ordonea, eta esan dakoa, hemen autolizia egiteko, inbiar deun bakarra da, naztu irina jun arte. Eta aquí horruzten dugu 10-15 minutu, ordu erdire alda utzi, eta gero segitu anitea masatxua, benetan, ez dugu amasadora ikan behar. Bueno, kontatu, bihar, hasiko gea ba, txapelketako lasterketakin. Bai. Esan dezu, 32 kilometro. Bai. Zer 32, beti esatea, ez dakit, 52 esaldia izaten normalian, 21 zea. Mendien larda, 32 behin hasi eskero, Zerubiko plazan bertan azten da, zeanuin kokatuten da karrerea, eta ibilbidea zirkularra deko, zeanuin hasi eta zeanuin amaitu. Vale, baino baki gorbean puntaino jute jaiala, ez da? Bai, lehenengo kilometroak nahiko vertikalak dire, eta lekandako bigarren baldara edo igoten da, gero bajatu arrabako landetara, gero kresterio antzeko bat dago, bajatu batzera, eta gero ja gorbeako kurutzera, eta hortik, ondino beste erdie falta da bueltarako. Gero aldamin, gero bajatu da dire gorbeako eskumako alderdi horretatik bajatu, eta atzera be aldaminera igo, gero bajatu. Aldamineko igoera hori oso gorra da. Bat esan ez du desminela, 2000 eta lareun. 2000 eta lareun. Txisla, mar, baeke, Badok, bai. Gogorra, esaten da bide ganera, gorbeako kurutzera fuerte helduten ez dana, osea, inder guztiek azte eskero gorbeiko kurutzera helduten, gero ja oso luze egiten dala. Azkarren egiten ekena zema denbora mokatzeko hau? 3 orduen azpitik igual aurten sartuko da baten bat. Bai, Bai. Baduko, bai. Eta azkena 6 ordu terdi. Azkena 6 ordu terditik gora ez da sartzen nino. Bueno, ezin da sartu. Gelditu itea, osea, kortiak daude. Korteak daude, bai. Eta, adibidez, ze jende espero da, esaten zuela gaina txapelketa hoia mundu mailako lasterketakako zailkapenako balio du, pentsaten dut, jende potentia salduko dala, ezta? Jende potentea, jendea, mundu guztiko jendea da, honek daugoz 21 lasterketa dire martxotik azarora, eta lasterketak egiten dire, esan gontzut, Kanadan, Malasian, Perun, Mexikon, Europako herrialde askotan, eta hau da 15. karrerea, eta horre hau puntuazio pilaketa bat dau, eta etorriko dire puntakoak, gorbea susieneko puntuazio altuen. Eta adibidez, lasterketa horietan, badaude baten batek puntu gehiago balio una beste baino, horietanak berdin balio dute? Inoz guritoko jaku, azken lasterketea gurea isitea hori dala 2 urte, eta zan finala. Ja, eta orduan hor dago baten bato horrena gelditzia, o ez? Bai, hor joaten ziren. Honena joaten ziren, da hor ja azkeneko puntuazio banaketa bat egoten zan hor. Bai. Eta urten datoz, ointxe pentsetan dut, ibilin ezapuru errankine ikusten, eta italiar batzut eus mutilen artean aurretik, badau justo eskaraiko mutilu eta Inigo Santa Maria, igez, gorbea zuzien irabazi bana, eta nesken artean kriston maila dau, eta dugu ziru euskaldun 6 honenen artean. Bai, bat burlatakoa Irigoien, ordiziko neska bat lide urrestarazu. Eta gero, Oiana Kortazar, ganera, Oiana Kortazarren aite, zeanuriko semea da, eta, bueno, inelgetako... Bertako golazekak eta... Bai. Eta gero badau bat, arratikoa bertakoa, gure baiarakoa, onditz iturbe. Egon dana, birriten ja indau podium. Torrek, justo dabiz... Zen maia dakaun, ez da, emakumetan. Bai. Ona. Eta adibidez, zenba jende apuntatzea, zenba dorsal daude? Dorsalak, egun baten joan, eukiten hori hilebete apuntetako, dauz 600 dorsal, korrika, osea, munduko txapelketako lasterketarako, 600 dorsal dauz, apuntatzen dira askoz gehiago, eta gero sosketa bat iten da, eta 600 dauz, da gero batzuk egon dire itxaron zerrendan, batzuk lesiono egiten dire urtean zehar. 600 ateatzen dira lasterketan. Bai. Eta bai emakume eta bai gizonezko 600 nola izaten da hori? Dana bate ateatzen dira, nola izaten da? Neska gitxigo apuntetan da, beguk bizibilidadea mongurutzugunez nesken parte hartzeari,
diskriminazio positibo egiten dugu, eta hor badukuz gure baldintza batzuk, neskak gehienak sartu egiten dira lasterketan. Bueno, eta ze ona, nola da gauden, Euskaldunok emakume mundu mailan ze nivela da gaun, ez da? Bai. Urteetan, ganera, adibidez, Oiana Kortazar ja edadean gorantza doa. Bera igual azarratu ingo dago entzun ezkero, bai. Dana guaz goraka, bai. Hori seinale hona da. Lasterketak iribazten da bila urtean, eta lehenengo 6 honenen artean egoteko, imagina oso nivel. Eta hori burlatako nahiara irigoien irugarren o laugarren dagoen ointxe bertan. Bai. Hori ere bai, berdinen jok. Berdinen behitxatu neri? Berdinen jok, bai. Vale. Erditi lehenengo igual. Oso ondo. Behitu hau hemen, hitzeiten egon geha, eta behitu behaia, nola korputza hartzen jutean. Ingo diotena da guain hemen. Gurina sartu, biguna dakaula, punto pomada esateana, behitu, xamurra. Eta ingo jo, gurina sartu, bertan, lau vuelta eman, horrela xe, vale, hartu ere bai, eta hor utziko, eta erreposuan, eta gero beste golpetxo bat emango jo. Kusiko zue, zer resiten dia masatxuak horrela. Reposuak indarrak imeneko jo, atzutan ez aldala. Korrikarek teknika gehiago behar da indarra baino, ez da askotan. Ni gehien harrituten hauena da, ez zelan igoten daurien, ze igoten daurie, zu oinez justo zabizan lekuetatik, eure korrika joaten dire, bai, zelan bajatuten diren, aitzetatik eta... Hauntza bezala, hauntza bezala. Bai, inkreiblea da, bai, ikustekoa da. Eta adibidez, lasterketa bezandek 11. edizioa, ez da? Eta hasi zan xume eta zein darra hartu duen, txistona izan da, ez da? Gure asmoa zan, ni nintzen egon hasieran, hasierako visionarioak, zelan esateko, gure horiena zan, zean hori mapan ipini, eta gorbei ezetutera emon. Gure helburu, orduko helburu hori zan, eta ni orduen voluntario bat baino nintzen. Eta hasi zan Euskal Herriko kopa edo zan, gero Euskal Herriko txapelketa, gero pasau zen National Series izitera, gero European Championship bihurtu zan, eta onja World Series. World Series da Champion League bezala? Champion League. Gehiena. Gora goizin da alako, bezala gara urrengoan beha. Gora goaz. Bueno, eta Alexandersun bezala, zu Bolondres bezala hasi zinan, Bolondres mordua berdia, hor, azkenean olako lasterketa montatzeko, ez da lasterketa bakarrikan, olako festa montatzeko herrian, laguntza mordua bierda, ez da? Gara 10 bat lagun antolakuntzan, eta niri toketan eta adibidez, voluntarioan kontu gestionetea, eta da 300 lagun. Osea, zean hori zentzu horretan da... Osea, eta nitzat oso potentea da hori, ez? 300 lagun? Bai, 300 lagun... Hazen basate zean hurin. 1.200 gara. 1.200, osea, 300 gazte justu ongo dira, eta erdila helduak izango dira. Heldu epe asko. Erdila helduak. Eta hori politea inkluso umetxoak ikustea zelan dabilen herri guztie, eta herrigintzea, eta usolana, eta hori oso balori potenteak transmiti duten dutzeko ez gure umeari, gure barik, zean hori horretan bada berezia. Gure herri berezi da horretan. Ez dire bakarrik zean horikoak, Bolondres lanetan inoz, adibidez torriataz, Malagako e-mail bet, esan ez, parte hartu aldote Bolondres moduen, handik ona etorri, Bolondres moduen, kamiseta bateroan etzera, eta listo. Bai. Una. Eta nola kudeatzen dezu hori dana? Guain gaina irilanaek jende hau dana kudeatzia? Bueno, ja inde da. Ja inde zuen, nola banatzen, bueno, ja urren urtekoak inasi beharko zea. Bai, segiduen azten gara, 300 lagun, eta kokatuten duguz, batzuk dorsalak banatuten, beste batzuk anoaguneetan, beste batzuk kontrol lekuetan, beste batzuk trafikoan, ze trafikoa, imagina bolako herri txiki betan, trafikoa gestioneo beha da, ez dugu izten gorbeiera, ze gutzat oso importantea da, atera dugu aurten green label antzeko bat, dala ingurumen ziurtagiri bet, eta importantea da, gorbeie mantendutea dauen moduen, jasangarri izin daitela kirola. Eta autobusek bakarrik joaten dire gorbeiera, zen horitik, hori dana gestionetako... Orduan autua eta dana behian utzi behar da, eta hortik gora ja... Bai. Ona. Eta 300, eta geho adibidez esaten duna garea juteanak eta ni beti jatekoak ingaldetzet, eta ez dakit zer dago jateko egun hortan, bakit txegorren bat erretzeala, ez dakit... Txagur bat, bezperana, gaur, hasiko da gaur gaubean... Oso zoikan. Osorik. Hola, burruntzin bezala irikitan. Eta 800 kurrikolarik biarauko dorie, hori, txalori, daztatuteko aukerea, ze euren dorsalagaz batera, dator... Eta emoten dugu herriko produktuak emoten dugu zeuren boltzan, gehi jertzea, gaur erakusten dabilen jertzea eroango dori korrikalariek, eta gazta adibidez,
Sanuriko produktuak. Gaztai bat emoten jakie, Euskal Herriko produktuak emoten jakiez bertan, eta hoxe, 2-8 lagunentzat txala dugu, Euskal pastela pentsa dugu lebe bai. Ope, hoi surti, alea, hon behar duna, nik bihar lana dakat, nekatxila bar. Etorri hai, itxik behar bat etorri geu ez. Bai, ez da, alde bat eutxi lana, eta lanare urrengoan horrengoa. Horrengoa. Ai, ama, ona. Eta hor bukatzea, geho urrengo gunean lasterketa bukatu, txala, ose gehiago topatuko dugu. Geldi. Bueno, goen garatuko dugu idena guztia. Lehendabizi erreportai bat ikustea jungo gea, ikusiko zu egundoko erreportaia dakau, jungo gea Mirianen gana, daola hementxe bretxako merkatuan, eta mortadela desberdinak egakutuko eskugo, italiarrak. Guazen ikustea. Aspaldiko Joseba, Mirian arategitikan gaur mortadelari buruz hitz egingo dugu. Bueno, badirudi mortadela aurreneko aztarnak lehendabiziko mendezkeo datorrela Tiberio garaikoak. Gero bai, bere izenaren jatorria badirudi mortero edo hitz hortatik datorrela, ze haragia txikitzeko erramienta hau ibiltzen zuten baitare, piperbeltza ez zutela ezagutzen eta mirtoa ibiltzen zutela, eta hortikan ere bere mortadelaren izena hortikan ote datorren. Beste adierazpen bat badago, Boccacciok Dekamaron ipuinetan azaltzen dela mortadelaren historia pixka bat. 1350 garaian, peste beltzaren garai hortan. 1600 garaian, Erromako kardenal batek, pixka bat nolabaite mortadelari errezeta batutzeko ideiarekin, bai esan zuela, gihar kantidadea eman bertzuen, gutxienez 60 bertzuela, eta beti labean egindakoa behartzuela. Nolabaite errezeta hori iztearren. 1988 urtean, Italiar gobernuak lekuko dekreto bat bezala egin zuen mortadela ze zonakoa izan zezakeen. Eta 1988an aurreneko ILP eman zioten mortadelari. Eta dena Bologna ingurukoak dira. DOP hori emateko beti are hortakoa diak, eta gu behintzat handikan ekartzen ditugu. Hemen prestatu ditugu, guk saltzen ditugun mota batzuk, izango litzake naturalena, normalena, hau pistatxoekin, hau izango litzake Kalabriako peperotxinokin, eta hau Bologna aldeko trufarekin. Mortadelak izan daitezke kilo batetikan 200 kilo arteko tamainakoak. Beti este naturalean betetzen da, edo orain hasi dira artifiziala jateko modukoa dana, beti txintxilika sartu berdia labera, eta 165 sorbaldeko haragia izaten da. Gainuntzekoa, 130 lepazpiko urdaia edo arpegia izango litzake. Eta hori puska zurietan uzten da. Gatzak ibiltzen dira, eta inoiz ez damaki, ez sulfitorik, ez koloranterik, ez laktosarik, alda naturalena. Mortadela sukaldatzeko ibiltzen dute, ez bereientzako zerbait oso berezia dalako. Nik uste etxe guztietan egunero jaten dutela mortadela. Gure etxean arrakasta gehiena daukena pikantea da. Gure bezeroa oso pikante zalea da, orduan. Baina, bueno, bai egia dela normalena da arruntena, baina, bueno, pikantearena da oso kuriosoa. Pizza bat egiterakoan, pizza labetikan ateratzen dezunean, eta gainetikan trufadun mortadela fin bota ezkeo, pizza hori da benetan oso berezia. Daukagu bi aukera, hola osorik edo erdika eramaten du jendeak, edo bestela gainuntzekoak xarra finetan. Pistatxoarena berriz paniniak egiteko, burratakin fokatxak eta egiteko, bai pixka bat denerako ibiltzen dute. 11 urte itiagoaz arategi eriki gendula, eta gure apustua izan zen, Donostin ez zegoen zerbait ekartzea, eta jabetu ginean frantziko gauzak bai asko zaudela, baina italikoa ez ez. Beraz, apustua hortikan jo ginean, gero eta gehiago, eta egia esan gaur egunen, nik uste Donostin erreferentzi bezala gehala italiar produktoekin.
mortadelatikan aparte, bai, porketa ekartzen degula, pastramia ere oso gustokoa du, Donostiko jendeak. Gero, takino trufarekin, indioilarren bularra izango litzake, protxuto al tartufo ere, jamon de york gozia trufarekin, eta gero guantxale famoatua, karbonara eta matriciana egiteko asko ere saltzen dugu. Bueno, espero dut zerbait erakutsi izana mortadelari buruz eta probatu nahi baldin badituzue, badakizue nun gauden hemen Bretxa merkatuan, Mirian Arategian. Agur, ondo pasa! Hau, Mirian, gora zuen Arategiak eta gora benetako mortadela. Ze gauza hona dan, egila esan, oitanean bezala gertatzea, gaztatik gazta, oliotik olioa, ogitik ogira, baina mortadelatik mortadela ere, jendean pentsatzen mortadela beti, zoz eskasa dala, ez da kalitate txarreko zerbait. Baina mortadela honak gauza erradia, Bai. Eta gaina ikusiko zu hauek italiakoa diala, hau esan duen bezala pikantekin, hau pistatxokin, da hoi naturala. Eta denak mundialak. Gio ikusiko ze guztua jango dugu hemen, ingo dugu nopiltxua. Bueno, hemen txegurean jarraitu berdeu, eta Mirian, mila esker, urrengoan hemen ongo gairrikitan zuri entzuteko. Hemen txe, behitu honek, ze itxura hartzen nahi da nause, Gure piztua, bale. Hemen txe, guain ingoetena daia. Tomate bota, beste lau buelta eman, jarraitzia murrizten pixkat, eta gero perretxikok, eta bukatzeko oliba beltza botako eski jau. Eta hemen, zukingo zuia, pestua martxan jarri, bale? Eta pestu iteko, izan alde sekula. Ez? Ba, oso erresa da, zeatik anin berdea, osagai guztik, birringailua gota, eta birrindu. Ze erraz. Erraz. Orduan, birringailua ondo harrapatzeko, eiak bota pusketa osua, bale? Pusketa batzukin, erresago harrapatzeko, intxaurrake bota maigainea, pixka lagundu labanakin, bertara bota, eta gero olioa bota, birrindu, eta gainuntzeko errukula botako deu, eta ziazerbake bai. Ingo deuna da, danak bota berren dana erdilla. Honen erdilla, eta erdilla. Bale? Eta pipermina pikante salia laiz. Ez Ba, pixka bota, bale? Ire guztua. Gatzik ez du bihar, zeatik hemen, gazta parmesanua oso gatzatu izatea, eta horrek emango jo gatzan ikutua, bale? Nik zein biotoin. Guain, hoi dana txikitzen jun. Txikitzen jun. Erdilla, bale? Venga, oso ondo. Eta ni hemen esan dakoa, guain, perretxiko botako ditut, olibake ingoitutena da, bueno, gero xio. Lehen da bez ingoitutena da bitu, hemen opiltxua ja, hemen erreportea ikusten egin janean nire, golpetxo bat eman diot. Golpetxo eman ostian, guain ingotena da, maigainea gota, 6 pusketatea, gero pusketa horiek, ja, bolatxotan usteko beste reposo luze bat, eta gero ja, lasai luzatzeko. Eta bigarren reposo hontan, ingotena da, ozgailuan sartu, zeatikan gero, hotzian, gogortuitea masa eta erreso luzatzen dugu. Bale? Hemen, guain, irina albotikan, zan dizuen masa oso likotxua dela, eta orduan, komeni irina pixka soberan eukitzia, Baitu ze gauza, erra. Baina, gorputza hartu du. Hain indakua, ingotena da, 6 pusketetan, adibidez, hemen. Horrela, eta hemen bi. Bale. Eta hemen ebestia. Eta egiten duguna bolatxua geho, luzatzen asteakoan, ba, antzekua gelditzeko, bolatxua. Bale. Bueno, eta hau esan da, mingaina izaten jarraitu behar dugu ematen. Ados? Ia. Nola zoaz horrekin? Txapanik? Erraz? Uzi aldeiz erraz? Erraz. Bildurrak, azuk aldatzeko? Zagero irune un pertsona antolatzeko bildurrik ez? Bildurra dukot kuadri guztiaztea barrekan neuri. Bai, kuadria lasai. Da amak zer esango dauen. Hori igual bai, baina kuadria bosti. Kuadria beti botakoik likistonak. Hemen ingo duguna azpin, irina jarri, espeatzeko gero, eta hemen bolatxo ingo dugu, behitu ze xamurra, baina hau xamurra bihar du, ona teatzeko. Bolatxo egiten dugu, behitu, hau, Google egite dugu pastelerok, eta atutan ez da erreza izaten hola bolatxo egitea. Ba, hoi, ez basazua teatzen ondo, hartzen dek, eta egiten dek, barroa, dena barroa jartzen jun, eta gorputza hartzeunian, ja, listo dakau, bolatxoa prestauta horrelaxe. Ez du gehiago bihar, bale? Bueno, segi, kontatzen, leheno ez dakit, azizia kontatzen, da moztu indizut, erreportaira juteko. Ze topatuko deun, karrera bukatutakuan, da hori dana, bueno, pentsate sari banaketa, ez dakit ze gehiago topatuko deun. Bai, sari banaketea, eta gero
Karo, mundutik datorren, munduko ertz guztietatik dator jente, orduen erakustea apurret Euskal Herri zer dan, orduen gure musika apurret ipiniko gu, jantzak, bueno, baduko, eskaintza kultural antzeko bat, eta, bueno, bertan be, jentea hurbilduten dan jenteantzat, herriko tabernak, sorri be mongurutzu gehiaten, eta futrakak, taloa jateko aukere eukiko dori bai, eta parranda handia, DJ-ak eta... Bai, Badago, herriko mutil bepe, DJ, lander DJ famatu bihurtuten dabilena herrien, eta bera peukiko da aukerea gau berantzaia, hor ja, behin korreka indegero, jentea, fuego. Fuego. Hori, azenian leku guztietan topatzen jo, ez, fuego, baina hor jendiak energia hori lagata geho, eguantikan energia pusketa eukitzeik, o siesta jutea jendia eta gero batea saltzea, Ez pentsa, justo puntako korrekaleik ez pentsau geratu den direnik, inoz bai, zixinde azkenengo laster, txapelketako, osea... normalian erditik atzegatzeanak txapelketa geho honenak izaten dira parrandan, ez da? Horrepai. Justo da bizenak urrengo astean igual eukiko da beste lasterketan bat, eta orduen horrek lotara joaten dire, bai bestela ez. 180 juergan geratuten da, orduen, oixe. Oixe, kiston juerga hor, 180 juergan geratzen bada, eta 600 parte atzaile balin bada, 100ko parranda bertan, ez da? Eta gero, alboko herritatikan eta jendia Euskal Herri guztitikan, Espaini maiatikan ikutea, lasterketa ikustea? Kontu da, ja lasterket eurek sortzen egun badire, da bakotxak lagun pare bat badakaz, imaginau, herrien sartu bestiriten horren beste lagun, eta ez kriston giro egoten da, benetan dela, gutzat, zeanuriko antzat, azteguru magiko egiten da hori. Eta zeanurira iristeko, leheno esan dezu Beian Lagabi ardala kotxia, gero Gorbea aldea jute diala autobusez, dena, nola esaten dezu jendia ikuteko? Ez dakit Bilboti jutean jendia, o Gipuzko aldetikan, o beto da tranien jutia, autobusez, kotxene alko da jun, baino... Bueno, zeanurire autobusek Bilbotik ordu erdiro dauz, eta ostean, jentea gehiena hurbiluten da kotxez. Trafikoa gestionetan dabil voluntario pilo bat, eta horren bildurrek ez da jeleukin jenteak, eta torrela jentea, gaur bertan jente asko hurbilduko da zen hori dorsalak hartuten, briefine ikusten bierko lasterketan txarla tekniko egongo da, eta biergoxean be, badauko ja, dana egituratute zelan non aparkau bakotxak, zelan horretan ez da duten problemarik. Eta gero ja gorbeiera, jenteak bai eukiten dugu bildurre non ikusi karrerea. Eta aurten autobusez igo behar danez gora, deukoz audio batzuk grabaguz autobusean jenteak entzuteko, QR batzuk egongo dira autobusean bertan, zelekutatik ikusi aldan ondo... Gunea proposenak esaten. Bai. Eta hori interesantea iruditu dinako, urtengo idea geniala, gure buruak ez dugu gehiago emoten, hori xeixin da. Eta jendiak zeiteu, leku baten bakarrik ikusi, o igual leku baten ikusi alda, eta gero beste pusketa bat ikusi beste nun baiten, edo... Oin arte hori izan, jenteak esola jakiten, bueno, Gorbei esatun dauen jentea, bai, bestela esoan jakiten, nahizta amaikagarren edizioa izin, esaten nondik ikusi aldugu. Da QR horren bidez, Wikiloc egazteko bai tratu antzeko bat, eta berak QR horren bidez esaten duzu, ze bi lekutetik, segun zelako perfileko joan azara Gorbeiko jurutzera, eta kilometro hori bada 14garrena, gero 16garrenean ikusi aldozu aldaminen, edo 6 kilometro eta gero metara bajatu alzara eta meta ikusi, bueno, baduko hiru aukera desberdin duki ez. Eta aukera paregabia, Gorbeia esautze ez du nantzako, area junda Gorbeiako parki esautu eta dana esautzeko, ez da? Nor egongo da Gorbea esatuten ez dauenik. Gipuzko arremate hongo, Egoa zinioz, Gorbean egoa zinioz. Bai, ondan itxo, bai. Zer dau, Gorbeiko punten zer dau. Gauza gutxi, esalde gala, Gurutze handi. Gurutzea, hori bai, mendako laua, gauza gutxi, ez da? Bai. Ikusgarri, beti, jende etorten dana kanpotik eta esaten da hori... Eta gero grabazioa bera, grabazioa bera oso potente iziten da, dronak azeta, eta gero etxetik ikusteko bez, zoragarri da matematik espaduko aukerea. Eta nun ikusi alda, streaming bitartez, edo... ETB-ek emango dago bai. ETB-ek emango zuzenian. Azkenengo urtetan beti eman izan du, edo... Badora urte pare bat emoten, eta gero streaming bidez bai, streaming bidez ikusi lehi.
Orduan, eta inkluso gutzako dire irudi batzuk, sekula ikusi ez dugu zenak, ze, karo, guk ikusten dugu gorbei beti gora, karo, dron bidez ikusten dugu goiti bera, zelan dabizen, eta beste perspektiba batzuk ikusten dugu. Eta dronak aldo ibili, ez da hor zai zurilla, eta ez dakize, o sasoi hortan alda, edo... Hor, zai edala eta ez dala, badauz restrinzio batzuk, eta karrerea ezin dein, iraian 15 arte ezin de hor ez basorik bota, ez lasterketarikin, ez ezer, bueno, guk baimen guztieteko guz, eta bai, ikusi aldozuz, dana, fauna eta flora, asko. Bueno, nola zoaz horrekin? Bu kategorien, ja dana inde. Vale, hoi bota zagonea, bota zagoarroa, vale, oso ondo, espeletako piperra dakau, esan dezu asko ez dezula biar, ez da? Baina sosituz gaituko ibiliko, ez da? Eso, emon, bota. Pizka botako zio, vale, horrela xe. Eta hoen bildurri gabe, hemen hartu erdila eta sartu, eta hemen beste erdila eta sartu. Vale, hoi dek, arrazoia, vale, hau listo. Eta erori dian agonea, bai, barroa dana. Mai gaina garbila sekauta. Eta guain, bota, olilua dena, sartu birringailua, eta eman bildurri gabe eurra. Eurre, zu esate zuen bezala, eurre. Bueno, eta hemen txegabiltza, lanak aurreatu ditugu, gero pila luzatu eta zartaiti pasako deu, tomateke bai, eta bitartean jungo gara, gorbeian bestaldea, orozkoan jo jungo gara. Eta han Felix gure launa hundila da osai, eta San Miguel dator, asteburuan, bueno, 29 da, eta bakizue, Felix beti guri ohitura kontatzen. Guazen Felixena ikastea. Opa, Joseba eta Zukal herritarrok. Gaur etorri gara Orozkora, San Miguel Baselizara, Beraz auzoan, eta etorri gara itzikitera ekinozioaz. Hau da, uda eta udazkenaren arteko garai hoietaz. Eta hor, hainbat ohitura ere badugu, eta berehala kontatuko dizuegu. Bueno, ekinozioa da, gaua eta egunaren arteko berdintasuna adierazten duena, ez? Eta urtaro aldaketa. Eta horretarako kristautasunak hartu zuen aginte gehieneko aingerua, goia aingeru bat, San Miguel hartu zuen, indar handikoa. Eta gurean euskal kulturan, zorionez, ez da erdal kulturan bezala, gurea udaren jarraipena da, ez da udaren amaiera bezik eta jarraipena. Horregatik daukagu honen ostean udazkena edo udagoiena, hemengo inguruan udagoiena esaten da. Eta horre markatu zuen, neguaren aurretiko zera, markatu zuen, erromerien amaiera gutxi gora bera, garaien amaiera, eta usta biltzarena. Nekazaritzare arginen arduratzen, hain hartzea besterik ez egoen. Eta horregatik horre markatzen du inflexio puntu bat, ez? Ikatza egiteko, adibidez Orozkon, Burdinola nahiko txongo zen, ez? Ikatza egiteko garaia ere horretan amaitzen zen. Eta ja Burdinola gazten ziren prestatzen. Gero San Martin egunean martxan ipintzeko. Hor, errenta gehienak egun horretatik aurrera egiten dira. Ziklo naturala direlako azken finean, ez? Lurrari lotutako zikloak. Eta hainbat gauza. Bestaldere, kanpotik zetozen langile batzuk ere, baditugu teilaginak, ez? Teilerietan lan egiten zirenak. Egun horretaraino lan egiten zuten. Tortzen ziren maiatza aldean, San Isidro garaian, eta udako partez egiten zuen gauza guztiak, eta San Miguelen amaitu. Eta badago beste gauza bat, Orozkoko ekonomiarako oso importantea dena, bada gaztainak. Gaztainak hemen Orozkon esportatu ziren Europa osora. Egun honetatik, San Miguel egunetik aurrera hartu izaten ziren. Domu Santu eguneraino, ez? Eta ikusi ezazu ze helako ingurune polita dugun, ez? Mendiz beteta dago dena, hor hartzaintzak garrantzi handia esan zuelako. Eta hartzaintzarako ere bazen goian egotaren abizua. Hortik aurrera guralditzarra bazetorren bera egin bazen. Eta gainera, ahariak eramaten ziren, aurreko hilabetean jaisten ziren bera, eta egotzen ziren San Miguel egunean goiko larretara, goiko txaboletara, aurdunesteko ardi guztiak. Horrela jaioko ziren arkume guztiak, 5 hilabeteko aurdunaldia dutelako, martxoaren hasieran egongo ziren arkume guztiak. Eta bestetik ere badugu erroten kontua. Errota gehienak hemen ere San Miguelerako prestatzen ziren, eta lokatzen zirenak eta rentar zeudenak ere, egun horretarako garbitu bar zituzten ubide guztia makinaria martxan ipini, eta errotak hasiko ziren udako neguko urekin bueltak ematen, irina egiteko. Eta bueltak ematen ere gonda mendeetan hemengo historia. Hemengo historia autoritateak alkateak ere
aukeratzen zirelako Euskal Herriko leku gehienetan, alkateak ere aukeratzen ziren San Miguel egunean. Joango gara zehatzago kontatzera. Normalean, herri guztietan urtero aldatzen ziren autoritateak, ez? Beti egoten ziren bando bi, eta San Miguel egunean elkartu egiten ziren Elizaren portikoan, eta ora aukeratzen ziren urrengo urteko agintari guztiak. Makila nork hartzen zuen, horrek erabakitzen zuen. Eta 18. mendean atera zen lege bat, eta horren geroztia urtarrilaren batera pasatu ziren, eta amaitu zen San Miguel egunekoa. Oso polita da, adibidez, Jose Arrue, gure margolari ezagunenak, euskal kulturaren margolari ezagunenak, nola marraztu egin zuen Baseliza honen inguruko irudiak, paisaiak, giza paisaiak, erromeriak eta horrelako guneak leku puruena zelako berarentzat euskal kulturan. Eta horien artetik, bada, agintarien maila. Hor garaiko alkateak eta duela mende bateko alkateak eta horrelakoak ikusten ziren. Eta hori da gure kultura, hemen San Miguelen duguna. Hore, Joseba, ondo baino beto dakizuzuk, hemen gauzak horoskor ospatzen direla garrafa limonada batekin. Arruek ere bere kuadroetan ondo irlatzen duena, ez? Ba, gora limonada garrafa, gora Orozko, gora San Miguelak, eta gora Sukal herritarrok. Aupai! Aupa, Feliz, Muguruza, haundi ja, entziklopedia badekau, Zen badakin, gainea goguakin, eta pasilloakin, eta gu beti irrikitan, hiri entzuteko, eta ikasten jarraitzeko. Mila esker, eta jarraitu horrei bueltak ematen, dena goxatzeko, freskagarria bat. Bueno, hementxe, indetena da, olibak bota bertara, olibak ja inda daudez dia inbiar, hemen bi buelta mango deu, eta nola, desente koipedakan iragatzingo, bale? Korrika indunak, ba, lasterketa guztia aldu jan, baina bueno, geho, beira gaudenak, pixkak entzen baino hobeto, bale? Ordu, ningo deuna da, iragazteko hementxe jarri, bale, eta bertara bota. Inbiar detena dare bai, tomate horiek xerretan inberdi eizkiak. Betu, hau ja txortenak enduta dakala. Aurrena, ipurdiak endu, eta gero xerra batzuk atea. Eta labana uste nahiko zorrotza dola eta ondo ibiliko zea. Bestela asala mosteko ez da errexea izan. Oitek, ondo ziak bai. Eta ingotena da, horiek markatzeko sartaia jarri, hemen berotzen, bale? Eta inbierdetena da, opila luzatu, eta sartaira gota ere bai. Bale, agonea, erra itxura hartu ikonek. Erra indio piztu ahi. Bale, oso ondo. Horrela, hori, eta hemen inbiardetena da. Pusketa bat atea, eta arragolakin luzatu. Bale, eitu, Otzian egon da, gupak izue telebizta magia egiten deula, eta leheno sartu dituta, ni beste batzun eskan prepauta, eta 3 ordu ondia, hola, ostutzen, eta hola errexo luzatuko dugu. Bestela peatu ingo zaizkigu gehiago. Otzian gortu iteia gauza danak, eta ogillare bai. Eta hau taloa, bezala, aldezu holain, o bestela arragolakin pixkat. Bueno, hoi, oso ondo, betu, buelta mango izut, eta hoi zure kontu, hemen bota lau pusketak eta martxan jarri. Eta nik hemen ogilean ere, bigotuko pixka gehiago, eta martxan jarriko dugu. Ondo. Bueno, ez dakit, zoze utzi aldeu txintxilika, ze? Horren beste gauze dira, ez gorbea zuzinetuko, urte guztien egoten gara preparetan, eta ertz asko dugu, da derrepente pentsetan ez duzun lekutik ateaten dire, eta batez beha honetan egunetan, gabiz ganezka. Bai, eta... Gainezka hori, eta buruan zer dakak. Bueno, bertsolari izan dako, haiz? Etzekia tortaz itzen goia ofizia, ja utzitakak, ojarraitzek? Egiten dute, bertso-eskolea martxan dugu txean urin, eta justo urten, aldibeten ibili gintzesenak bertsotan, martxan ipiniote talde bat, ez ondo zer, bueltoko gara apurret astero geure artean bertzotan iten, da hor gabiz, oso gusture gabiz. Asko guztean eta ni bertsolaritzea, eta gana irerrikoa doke Andoni Gainan die. Bai. Andoni Gainagaz, zer disfruto dan, ni bilintzen 10 bat urtean txapelketetan eta bertso asko guztean eta beti. Bai. Eta gaur prestatu alde bertso ikan gutzako, ez? Bapateko egiteko, ondo biltzea laiz. Hombre, oso ondo, etxak nire parekorik. Vale. Eta, adibidez, bertxotan,
Txapelketek eta irabazitakoa izo, ze txapelketetan ibili izan naiz. Hombre, que ba, holakorik ez, nintzen hemen egongo nintzen, bebertzolai moduen, desantolatzei moduen. Bibili nintzen, gure baiaran egoten zan baiarako txapelketa, eta hori hiru txapel baduko da zorkoak, arratiko txapelak. Eta gero Bizkaien, ni helduten nintzen beti semifinal eta inoz Bizkaiko finaletik gertu ibilinez, esan, nire maila esan top. Inondik inora, asko guzti dainata. Afizio handi edukot. Egia esan, ze polita dan. Zue ikustia, bigai bota, bertxui buelta eman, bapatekuan bota. Gana moden, guztetan maiatzu... Ze guztai zei gehiago? Kompra txikik, haundi, bapatekuan, zertan ibiltze guztai zei gehiago? Ez dakit, txapelketa salea banaz. Entzuteko eta zehor bersoarik ateratzen dori. Begero, bersoa fari bet, ni biltena santolatuten urtero iten dugu zen urin... jaialdi bet urtarrilero eta etortzen dire puntako bertsolariek eta zesan gutzu, maialen entzute utze, jende gadarra joten duzte oso maialen salean azni eta zesan gutzut, Ametz, Andoni, Unai Iturriagan dire artista batzuk. Edo Serremon Gailes eta rapa. Eta nik esaten oan lehen gai beti pini eta igual bertzutan txartoin, ez behin, da ez birritan, gehiotan, eta esan, gai txarra. Gai txarra nik. Gai txarra, bai. Maialenik ez dugu gai txarrik. Maialenik edo zer botata be, ondo izan da. Horiek, nik adibidez esan dekena zauztarra bertxolaria ondila egaina, ze hona eken, nik gustatzen zaitek, nola esatek? Segidi jaiten aztekenian hor jai baten, da bai, beste, esatik, hau dikau fenomenua, teknikamente hori estok, da, espektakularragoa agatxa baino, Osea, ikustek errexago dala espektakularroa, bai, Ibe kapazaz, dutxen sartu, eta, dar... Ikustekena bota, ez da? Hemen dago tomatea eta hor dago atea, atera isu, taloa nineu jatera, noa... Hau da, ez da, zeda... Beti berdina da... Binaka doaz rimak. Vale, orduan ja behin bi egin eskero urrengoa libre da. Orduan, ez da ingatxa, Nik irakaslean az, euskarago irakaslean az, da ikasleak aziten du, eta ariketa honek oso ondo funtzionetan du, ikasleak sentiduten dire. Baina doinua direzi bota ekena nik egaina entzute ziot, doinu berdinen entzun izan ziot. Doinua beti horiek segidilana. Segidi egiteko horixeo. Vale. Segidi egiteko horixe. Eta horixe, bada igual, esposo inoz bertzutan nio, behozu errestasun bet. Askoz gatxagoa dire, bakarkako lanak, eta da kontuz. Badago puntu erantzuna adibidez jenteak emoten dabela ez dela erreza, nik ebota eskero Joseba zelan zagoz gaurko egunean, hori oso gatxada, derrepente erantzun behozu rima horregaz, doinu horregaz. Taia eluen berdiok, eta segidian eken lekutik ateatziakak, ez da? Bai, hori. Vale, hombre, errexa mateik, claro. Bestia ikusita beti errexa mateik, Bestelai hona izingo intzen. Bai. Hoi, seguru, etorri badeko. Etorri egileak. Baina, doinua falta, belarria falta, akauela mar. Ez da behar asko, belarri ondirik ez da behar bertzutarako, Ez. Hau dekau itxura hartzen edekena gure opiltxua, Vale, gero ingo xia gehiago, vale, jateko. Gaur bat ingo jau hemen platera latzeko. Bueno, ni jarriko xio behitu, iru mortala jarriko eskio. Hola jarriko jo, tomate bakoitzan gainean bat. Hemen txe, pikantia, horrela. Vale. Gero hemen txe, frutu lehorrakin. Horrela xe. Vale. Baitare jarri berdeu. Natuala. Gazta pixkate jarriko jau. Zego itxurea. Egarra. Eta benetan, mortala jan aldeko lakoa sekula. Ez? Jan puxketa, kusikoek. Hoi pikantia, esan dezuetzela oso pikante sale, ema jo zu beste honei. Gauza eharra da. Ni betu, Martin Berazategi urtero gu kapoiak injuteke aberetxe aitak baserrian indakua. Eta arek mortadela amateko. Italiar batek bialtze jola mortadela, aurten amantzikun mortadela eharra. Eta... Enazizin mortadela saldea txikita ni, Nire ez, porque guri ematitxun mortadela ez zuen olakua. Salde gala. Horixi igual. Noski. Ego zoiak, bai. Osona, hori. Eta hori, bokailo baten olio virgin pixkatekin, ez dik jo Oain jarriko zio hemen. Busketa bat eharra. A ber. Eten arraskeri egiten. Pala. Vale. Horrela. Oso ondo. Eta hor gainetikan igindeken pestua. Meritu nirea. Egarra, meritua iria. Bueno, bertso txiki botako alde bukatzeko saioa.
Ba, etxe banik. A ber, zeian urin topatuko deuna ataz, eta burrata honekin, edo, txekila, mortadela pixka, eto... Lau gai bota izkia, Hori, hola, bota. Pentsando berzotan, hola egiten dokelala. Venga, minutu bat utziko ja pentsatzen, vale? Bitarte honei bueltak gango nago. Hori eskabixek grabetan? Bai. Vale, Minutu bat, baina benetakoa, horiek jakiteko. Ja. Gorbeie promozionetan Joseba Gaznabil, ni berbaz torpeta i eskutan abil. Bihar nontasean urin, zuzien alpilpil, etxatzu edamutuko ta etorri tranquil. Eskerrik asko, baina hau, mi esker horre oteatik buru belarri organizatzen, biharko lanak eta urrengo gunekoak danak ondo ateatzeko, eta zuei mi esker horre oteatik, eta mentxe gehartzea gaur egun ikusi, hau jaten. Agur lagunak, aste buruna pasa.